Kaixo, gu Jose Manuel Arit Jahani eta Hugo gara. Ni naiz Hugo. Gu hitz egingo dugu umeen lanari buruz. Hasiko da Arit. Guk badakigu ume batzuek txikitatik lan egin behar dutela eta ez diren eskolara joaten bere gurasoak laguntzeko eta bizirik irauntzeko. Batzuetan umeak alokatzen dira kalean dirua irabazteko. Oso txarto iruditzen zaigu umeak eskolara joan behar direlako eta jolastu egin behar dutelako. Egin dituzten lanak oso desatseginak eta gogorrak dira. Bideoan ikusi ditugun lanak hauek dira. Zapatak garbitzea, patatak biltzea, taldekako taxia kobratzea, arrantza egitea. Gazteek batzuetan beste lan batzuk egin behar dituzte. Adibidez, gauzak saltzea, prostituzioan lan egitea eta bar. Inoiz ez dugu lan egin. Gure gurasoak lan egiten dute gure beharrak betetzeko. Orain nik emango ditut datu batzuk. Inkesta bat egin diegu pertsona helduei. Hauek izan dira erresultatuak. Emakumeak 15 izan dira, gizonak 11 izan dira. Lanean hasi ziren bataz besteko adina 14 eta 7 hilabete. Gehien errepikatzen diren lanak hauek izan dira. Lantegietako lanak, dendatako lanak eta etxekoak. Hilabatero irabazten zuten bataz besteko 106 ziren. Orain Jose Manuel historioak kontatu zuen. Xiomara 13 urteko neska da, Dubain bizi da. Bere familia oso pobrea da eta dirua behar dute jateko eta etxe bat edukitzeko. Bere negarrek ere lan egiten dute, dirua lortzeko. Xiomarak prostituzioan lan egin du. Astero 3.000 irabazten du. Baina berak bakarri 102 kobratzen ditu. Bere bizitza oso gogorra da eta bere osasuna oso txarra da. Dago gaixorik dago. Batzuetan ezin du arnasa hartu eta azelean askura dauka. Eta azkenik Jahanik beste historioa kontatu zuen. Kirira 13 urteko mutil bat da, Kongon bizi da bere familiarekin, oso pobreak dira. Berak barazkiak hartzen ditu, dirua lortzeko eta ez da eskolara joaten. Bere anaia txikiek ere ez dira joaten. Arraina saltzen ditu familia laguntzeko. Aita hilda gudan eta ama ez dago ondo. Bere aldeak 14 urte ditu eta laster ezkonduko da. Berak ez du ezkondu nahi, ez du ezagutzen bere zenarkaia, baina esan diote ezkondu behar dela. Kiriraren bizitza oso garratza da. Eskerrik asko ez da laster arte.